asko bertara hurbiltzeagatik, eskerrik asko auzi honetan babesa ematen ari zaten guztiei. Eta, besterik gabe aipatzea, hemendik aurrera sententzia epaiatera bitarte, ostegunero kontzentrazio bat burutuko dugula hemen arratsaldeko 7etan. Eta gaurkoari dagokigunez ez daukagu inongo berririk, gaur bista bete dutela eta, pixkate aurrekariak ditugu, sententzia, nahiz eta 2 aste esan, hilabete terdira aterako dela gutxienez bera, nahiz eta lehenago izan daiteken. Eta, komentatzean ere, martxoaren 9an, arratsaldeko 5:00 larunbata, manifestazio bat burutuko dugula bulebarretik, bertara ere gonbidatzen zaituztegu, eta horretaz gain ere daukagula asmoa hainbat ekimen egiteko eragile desberdinekin eta abar. Eta, gugoekin gaudela, animatua gaudela, eta aurrera egiteko asmoz. Orduan eskerrik asko eta jarraitzen duzue gurekin batera.